Argiaren podcastak. Erabaki, erabakitzeari utzi, erabakitzen jarraitu, deserabaki, erabakitu, erabaki gabetu, deserabakitu, erabakita erabaki, erabaki gabe erabaki. Nola hartzen dituzu erabakiak? Nola erabaki duzu erabakitzea? Udako egun bat, Euskal Kostaldeko edozein herritako hondartza beroa egiten du. Izozki dendara sartu zara eta zapore pila bat daude aukeran. Nola erabakiko duzu zein den nahi duzun izozkia? Pertsona motak. Bat, neurotikoa. Ez dakizu erabaki bat erabaki egin behar dela edo behintzat ez dakizu erabakitzen. Zaporeak irakurtzen hasi eta irakurri duzun hirugarrena gustatuko zaizu. Baina gero beste bat ere gustatuko zaizu eta aldatu egingo duzu. Eta bueno, pentsatuko duzu beste aukera badela bi zaporeko izozkia hartzea ere, baina orduan hasiko zara erabakitzen, ea zapore bateko izozkia edo bi zaporekoa nahi duzun. Eta batean, hirugarren zaporea gustatuko zaizu eta klaro, ez dakizu zeinekin pegatzen duen gehiago hirugarrenak. Izozki saltzaileari 15 zapore probatu nahi dituzula esango diozu eta berak irribarrea deitsu batekin 15 plastikozko kolaratxo emango dizkizu. Ez zaitu inor jasaten. 2. Prokrastinatzailea. Ez duzu behar bada zalantza izugarririk, baina geroratu dezakezun artean ez duzu erabakia hartuko. Beti nahiago izango duzu erabakia gerorako utzi, atzeratu. Azkenean beste erremediorik ez eta erabakiak hartzaitzan zu, bera izan dadin errudun. Dendan zure txanda iritsi denean ilarako urrengoari esango diozu eskatzeko. Zure lagun batek bukatuko du erabakitzen zer nahi duzun. 3. Izozki dendara sartu orduko zer nahi duten argi eta garbi daukaten anormalak. Sartu dendara eta nik pistatxo, baina ze pistatxo. Nola jakingo duzu pistatxo nahi duzula beste 500 zaporeak banan-banan irakurri gabe. Nola jakingo duzu pistatxo nahi duzula ez badakizu pistatxo dagoen. Ze pertsona azkarrik eskatzen du pistatxo. Oie, banik. 4. Neurotiko falsua. Kriston lata ematen diozu mundu guztiari erabaki hartu aurretik aholku eske eta gero hasieran planteatu zenuen gauza bera egiten bukatuko duzu. Berez ez daukazulako zalantzarik baina protagonista bat zarelako. Sartu aurretik bazenekien kinder nahi zenuela, baina kinder, bueno, oreo, txokolatea, azukraio, txokolatea, txokolate zuria, Ferrero Rocher, Happy Hippo eta Pitufren artean zalantza daukazula performatu duzu eta inguruko guztiak gogaitu dituzu astun hutsa zarelako. Eta gero badago bosgarren pertsona mota bat, izozkia nahi ez eta denda kanpoan geratu dena lagunen zain. Eta ez dirudien arren, berak ere izozkien zaporeari buruzko erabaki bat hartu du. Honegin. Bainaren okoitzak dirudi burlantza, paternosterik gabe egin du arrantza. Amen. Bueno, hemen gaude ba. Kaixo, zer gogu zaudete, ongi etorri odei eta eskerrik asko, etorri zarelako. Egunon, bai, mil esker. Egunon. Hola. Arratxal León. Bueno, agurrak eginda, ikusiko zenuten bezala gaur Odei Barroso ekarri dugu geurera. Hasiera batean akaso ba, bertsolari gisa edo ezagunagoa eta gaur egun rap munduan aritzen zara batez ere. Bizio taldean ezagutu zintugun eta orain Odei Alkimia proiektuan zabiltza buru belarri. Badakit aurkezpentsua egin dudala, baina betiko bezala ba, Wikipediari emango diogu merezi duen tartetxoa hobeto ezagut dezagun gaurko gonbidatua. Ea ba, e-punto. Wikipedia. Ea ba, Odei, ikusi dugunez, zure Wikipedia eguneratu zuten igual 2015ean azkenekoz. Hortaz, saiatu gara gauza berriak gehitzen eta gero zuk beste zerbait gehitu nahiko bazenu, ba, ez dago inongo arazorik, are, gehitu mesedez. Wikipediak, euskarazko Wikipediak dio, Barakaldon jaio zinela, Bizkaian, 88an, eta euskal bertsolaria eta raperoa zarela. Ta, Barakaldon jaio arren, ba, urruñarra zarela eta urruñan bizi izan zarela beti. Wow, Barakaldokoa.
Gero ja, hortik zuzenean joaten da aipatzera bertsolari txapelketak, ba, Xilaban eta bertsolari txapelketan nagusien aritu izan zarela, irabazi zenituela Lizardi saria eta Ernia Arraiz saria, eta gero musikan egin duzun ibilbidea. Bizio rap taldearekin ateratako hiru taldeak, eta gero bakarka Odei izenean ateratako azken diska. Orduan, diskaren kontua bai eguneratu dute, baina gainontzeko guztia. Ez. Orduan, guk badakigu, aipatutako guztia bez gain, MC eta beatmaker lanetan ere aritzen zarela. Badakigu hortan aritzen zarela, naiz eta ez dakigu zer den hori. Begiratu dugu apur bat, esamago. Hortaz gain, bideoak ere ekoizten dituzula, eta pentsatu dugu hau dena dela basegilea eta ekoizlea zarela esateko modu hori da. Modernio bat. Horrez gain, badakigu hauen taldea sortu duzula edo sortzen ari zarela, beste bost rapero musikari lapurtarrekin batera, rapean oinarrituta, baina rapetik haratago joanez, eta ba, bertso irakasle moduan egin izan duzula ibilbidea, batez ere Ipar Euskal Herriko eskoletan, baina gaur egun ja etzarela. Hortan ari. Hau, Wikipedia eta gure jakintzak uztartuta atera dugun deskribapen pentsoa. Gehituko zen eta zure Twitterreko gauzak eta gara. Ba, gehitu, ez, biskat mila behatzi jartzen du beti Barakaldo, ez? Mm-hmm. Ba, jendean hitzek, ba, lotzen nau, zautu gabe edo, Bizkaiarekin, eta nahi nuke aldatu hori. Aldatu, bo, ezin dut aldatu nun sortu nintzen, baina azkenean duda dut zuek ematen duzu larik zuen herria edo nungoak zisten, ez duzu ematen edo agian bai, ez da, kaldera bada. Hori da, ospitalea, ez da. Ez, ba, ni Donostian bestela, baina ez du inoiz esaten hori. Hori da, ez du inoiz, ba, nire kasuan Barakaldo hori besterik ez da, ez, ospitalea. Gero egia da, initzego nintzela, ze sortu nintzen, zazpi hilabete bete gabe. Beraz, istripuz. Eta horregatik sortu nintzen Barakaldo. Istripuz sortu bain nintzen, ama Baskari familiar batean zen. Ai, ama. Bitartean. Polita da, historio. Bai, bai, baina bizi osorako Barakaldo eman dit. Gero alde hon bat du, eta dela oso street. Bai, street edo kalekoa, erran nahi dut, rapean, ez? Barakaldo, hombre, bai. Baraka. Urruña. Bakeroko, o sea, Barakaldoko rapero bat bai, Urruñakoa ez da, inzinez. Oh, orduan Baionara joan, ez? ez, hori dut, Barakaldoko hori. Ta egia da, ba, Barakaldon rapa, egin dela Euskal Herrian rapa nitz Barakaldon, eta kuriosoa da, baina... Hori aldatuko nuke, beste guzia aski egia da. Harritzen daute bi sarik eta horiek horre bateak. Baina, bai. Bueno, dei, zuak izu, abisatu izugulako, eta gure ikusentzulek ere ondorioztatuko zuten anerren sarrerarekin, eta batez ere bideoaren izenburuarekin, hitz egingo dugula erabakiak hartzeari buruz, erabakitzeari buruz. Bai. Eta kontuan hartuta, ez dela bertsolaritzari buruzko podcast bat, hori hitz egin nahi genuen pixka batzurekin hasteko bueno, esan du, oianak aipatu duen bezala, ez, bertsolari bezala ulertu edo irakurtzen zaitu jende askok, eta bueno, egia da bertsolaritzan ere egin duzula zure ibilbidea, ez? Ba hori, Lizardi eta Ernia Arraiz irabazteaz aparte. Eta hori ez, bueno, pentsa daiteke edo bai, aldendu zarela nola baite bertxotik azken denbora honetan, eta hurbildu zarela pixka bat gehiago rapera. Orduan, kontu honekin galdera da, ea aldaketa hau egitea zuke erabaki duzun, autokontziente bat izan den, beste leku batetik etorri zaizun, nola bizi izan duzun, edo bueno, zein izan den, egin duzun bidea edo. Bai, bertsoi begira, bertso eta rapari begira, denbora luza zukandu txentsazio bat gauza anitz ez nituela erabakitzen. Luzirela automatikoki edo inertziaz eta segitzen duela inertziaz. Beti sufritu dut anitz txapelketekin eta urduritasunekin eta inertziaz ba segitu dut joaten. Nerea etzen leku batzuetan ere egon naiz, nereak etziren edo eroso sentit erabaki ezengatik, ez?
Eta beraz beti ba rapa ta bi kasketarekin, ez? Raparen kasketa ta bertsoarena ta beti batean bestean eta sentsazio bat dena erdizka egiten duela. Eta beraz erdizka horren hainbeste denbora ibilita buruan erabaki nuen kontzienteki eta biziki erabaki kontzientea izan zen bertsolaritza nolazbait uztea eta ba rapera salto egitea. Saltoan nik nere barnean aspaldi egina nuen, baina ohartzen nintzen ba erran duzun bezala, ez? Ba bertsoarekin lotzen nindutela beti. Eta karga bat izan da neretzat bertsoaren zaku hori eramatea barrapean ari nintzelarik ere, ze jendeak ezberdin irakurtzen zaitu, hau bertsolaria da, baina begira zertan nahi den. Yeah. Ja ez da rapero bat, ez? Ja da bertsolari bat rapa egiten, eta nik beti erran dut, bertsotan goizik hasi arren, lehenago hasi nintzela rapean, eta egia da, txikitatik idazten dut, idazten dituen puskak, kaseten bealdea ez hartzen duen rapeatzeko, beraz, erabaki kontzientea izan da era bat, eta uste dut, damu bat du da lehenago ez hartu izan. Bale, poste naiz damua aipatu duzulako, ez? Pixka bat hortik jarraituko dugulako. Bueno, ez? Pixka bat damua den gauza hain konkretu eta zabalaren barruan aipatzea, ez? Erabakiak hartzen ditugula, baina, bueno, erabakiak ez direla ez da ezinak. Esan nahi dutzuk utzen ezake bertsoa, baina, bueno, hemendik bi urtera erabakitzen baduzu txapelketara joatea berriz, bez, mas, no? Oso, de bueltatu da eta ez da zer gertatzen. Eta horrek ez du zure erabakia balio gabetzen edo. Baina hori, zer eman daukazue damuarekin? Zilegi da zuen zat edo, bueno, zuen errealitatean hartu dituzuen erabakietaz damutzea? Nere ustez bai. Noski zilegi da. Beti da super zilegi. Arske ematen du ez pertsona funtzional bat izateko hartu hartu zula erabakiak zure bizitzan eta erabaki horiekin a muerte joan eta ezin zarela damutu, damua porrot bezala irakurtzen delako askotan, ez? Bai, nik uste dut damuak ez dukentzen egin dituzun gauzak egin izan da eta hor daude eta momentu batean erabakitzen ditu, baina ondo testu inguruan ulertu behar dira, egin dituzu leku jakin batean eta orain beste leku batean egon zaitezke eta damutu zaitezke egintzen narekin. Ez dut uste denik aitzakia absoluto bat gauzei uko egiteko, baina hor dago, ez? Ezakit. Bai, nik gure uste dut damua gainera maiz irakurtzen da negatiboki, baina positiboa ere bada, zendun bait zerbait gaizkin duzu, ohartu zira, damutu zira, beraz, kontzientizatu duzu egin nahi ez edo behar zerbait ona badu ere damuak, ez? Beraz, bai, nik usten diot nere buruari lasai asko damutzen. Bai, eta gainera nik uste dut onartu behar dugula damua eta jendearen damua, eta damua ez hori gauza super txar bezala eta zera baizik eta aldaketaren zentzuan eta barkamena eta onartu behar direla, batez ere kritika egiten ditugunean eta jendeari eta gauzei aldatzeko eskatzen diegunean, gero aldaketa hori onartzeko prestegon behar dugu, alegia. Aldaketa bat egin duzu eta gero denbora guztian ibiltzea, atzera tiraka bai, baina lehen hau pentsatzen zenuen, lehen hau egiten zenuen, eta zera, eta onartuko ez bagenu bezala aldaketa hori, eta barkamen hori gero gauzatzea posible ez balitz bezala, ba, bueno, ezak, jendeak aldatu egiten da, eta eskerrak aldatzen den, eta baina, bueno, erabaki batzuk, ari bestu saipatu, baina badaude erabaki batzuk badirenak ez ezte zinak. Adib? Guraso izatea. Osa, ber, ez ezta zina da puntu baten, baina... Damutu zaitezke. Damutu zaitezke, eta jarrai dezakezu guraso egoki bat izaten guraso izanaz damutu arren, baina adibidez, edo emagun, hilea mozten duzula. Badaude erabaki batzuk atzera zinak direnak. Bai, luzatzen da gero, pixkat. Bai, baina denborarekin. Bai. Ja, egia da. Nik erabakitzen badut orain besoa moztea atzera ezina da, osea badaude erabaki batzuk atzera ezina direnak eta damu batzuk, osea zu damutzen bazara biologiako karreran sartu zarelako eta nahi baldin baduzu filosofia ikasi, bueno, ba damuten zara, aldatzen duzu da ja sta. Baina badaude damu batzuk betirako irauten dutenak. Bai, hori esan nahi nuen, damua beti egon daiteke eta nik uste dut beti izan daitekeela zilegi puntu batera arte. Horrek ez dukentzen atzera ezina denik, gainea hori, osea damua ulertu behar dugu eta onartu behar dugu uko egin gabe egin dugunari, osea hori esan nahi nuen.
Bai, eta garapen bat bezala, ez? Erabaki zenuenetik damutu zarenera, pasaden tarte hortan izan duzun garapen baten ondorio bezala da, ez? Ondorio bat bezala, damua. Baina, interesgarria izan da ez, zure damuaren ikuspegi hori odei esan duzunean, zerbaitetaz damutzen bazara dela, erabaki hori lehenago hartu ez izanaz. Eta, bueno, damu hori bada positiboa ere, bai, ez? Osa, ez da... Bai, ez da hori da, ez da erru baten gibelean den damu bat, beste damu, bai, damu motak ere badaude. Bai, bueno, eske errua gero da movida super religioso bat nire ustez, eta, bueno, damua ere askotan ulerreiteke ez, horrekin lotuta, nor barkatzen digu eta nork ez, eta zer barkatzen zaigu eta nola. Bai, nik uste guai dagoela ulertzea damua errutik kanpo batzuetan, mintzat. Bai. Osa, damutu zaitezkela ez afaldu izan az gozea daukazulako gero ean. No pasa nada, osa, damu batzuk ez doazela gero inora. Bueno, erabakiak hartzela pixka bat bueltatuta, eta hori, pixkat bapatekotasunari buruz hitz egiteko, bueno, bai bertsoari buruz ba, laurok ezagutzen dugun alorra delako, edo, bueno, zuke freestyle egin izan duzula konduan hartuta, pixka bat, bapatekotasunean hartzen ditugun erabakiei buruz hitz egin nahi nuke. Apur bat ez, ba, denbora gutxiago daukagulako hartzeko, eta askotan aipatzen da nola bait momentu horretan esaten edo egiten ditugun gauzak direla nola bait gertuen dauzkagunak edo benetan, komila artean benetakotasunik baldin badago, pentsatzen ditugunak ez. Nola bait ze pixu daukan gure ideologia edo gure gai batzukiko lanketa zen maiatakoa den, ondoren zuzenean ematen ditugun erantzun horietan. Bai, nik esango nuke, eta hor dago, ba, bueno, ba, patekotasuna ez da existitzen horrela, super alegia landu egiten den gauza bada, eta prestatzen duzu, eta zer pentsatzen duzun gauzei buruz ere pentsatzen duzu. Orduan, eskapatu zaizu rasista bat, bapatean ari zinenean, eta gero esplikatu ezaizu bai, eske bapatean ari nintzen, eta ezin izan dio filtroa pasa, baina bueno, agian landu izan bazen nu, ba, etzitzaizuke eskapatuko. Bai, ez? Bai, ados naiz, uste dut, askin probablea dela, seguraski maiuntako norbaiti, bertxotan ere bapatekoan, ba, alako, gauza rasista bat ateratzea, ez? Zergatik, uste dut, aurrez, biziki barneratua dugun zerbait delako, gure ideologiaz urrunegi dagoelako, eta nahi gabe ateratzea olako zerbait, kosta egiten zaitu ulertzean norbaitek nahi gabe egin dezakenik hori, ez? Gero egia da improvisaketan, eta bapatekoan dena duala biziki fite, dena duala biziki azkar, ez? Orduan egia da, erabaki txarrainitz hartzen ditugula, ba, gaia humoretik hartu dut, ez? Edo tak, eta etzen humorerako gaia, uste nuen baietz, bi segundutan piz. Eta horri biltzea egia da, ba, intzinetik erabaki, alik eta gehien eraman erabakita holtzara, orduan eta tarte gehio izan den duzu, improvisatu behar duzuna pentsatzeko edo. Bai, eta gainera, ba, batean ari den hori bertsolaritzaren kasuan, ez, askotan hartzen bada, gizartearen isla moduan eta bere berak holtza gainean zabaltzen duen diskursoak gero eragina izango badu gizartean oro har, nire ustez askotan esaten da, ez, gauzak gero eta itxiago eramaten ari dela bertsolaria holtzara eta hori arriskutsua dela bapatekotasunaren blablabla. Ni ez nago ados, ze uste dut hain zuzen ere esan nahi dugun horretara bapatean alik eta ondoen iristeko komeni dela alik eta lanketa ideologiko handiena egitea. Eta beti egin da lanketa. Osa, jendeak pentsatzen ditu gauzak. Pentsatzen dugu ez, momentu honetan ez zegu ez erratarako matxista guri, evidentemente, baina galdetzen dizute kotxe elektrikoa iburuz, da igual botatzen duzu zerbait superliberala, ez dakizu ezer. Osa, gure autokritika egiteko, edo PR-txiko iburuz botatzen didate ez dakizzer, tan nik igual ikuspegi oso iritar batetik eta oso zer batetik zapalduko dut edo gutxi etxiko dut beste batzuk egiten duten lana, orduan badaudela lanketa asko egin behar direla gai pila baten inguruan, eta horrek ere zailtasun batzuk. Ba, eta beti ezin da, eta demoroko hor da, baina bueno. Bai, gero ere dago, gaur egun ba, bertsolaritzan adibidez ez, geroz eta baldintzatuagoa doala, pres joan beharra aurrez, iruditzen zait.
kafea, ezakit, amildegian zaude utxunari begira. Jo, horrasi behar baduzu, pentsatzen ja, zeri buruz, nondi, ja, nola, ja. Zeda doinu. Ja, erabakia duzu, iaia doinua, erabakia duzu. Sí. Gaikera batzuk, ibil zaitez ez, orduan, ba, importantea da, ze hogei segundutan, minutu batez ezin dira erabaki guzioiek hartu eta gutxio, ba, ni bezalako izaera dutenek. Ez? Beti gabiltzanak dudan jartzen gure erabaki guzti. Eren, gero jakingo dugu zergatik den hori. Fijo. Bueno, eta igual galdera randomak. Osondo, aber apunta, sartu. Galdera errandonak. Galdera randomak. Ai, aldaketa espero nuen, ez dakitzen. Ja, jarrizu gaina aurpegi bat, epunto, baletor bezala. Errandonak. Ez dator, bueno, beste baterak. Orain galdera labur batzuk egingo izkizuet, erabaki dut, erabakiak hartzeari buruz denez, ez izkizuela oso zail jarriko eta ez dizuela galdetuko A edo B. Egingo ditut galdera irekiagoak, erosago sentigaitezen. Horregatik erantzun. Justo horregatik. Hortaz. Lehenbizi, betiko galderak egingo dizkizuet, lehenengoa da, Odei Barrosoren bizitzako datu random bat. A ber, neokat bat, eta da, pentsakigu egia. Pentsatzen dut zugu horatuko zarela. Eta da, 2013ko txapelketa nagusian, ezakit nungo saioan, gertatu zela, zu kantatzen ari zinen bitartean, uste dut bakarkakoa, erorizela techotik ura publikora eta zu jarraitu zenuela bestein normal bai bai hori egia da ala da oroitzen naiz eta intzinean basazen eta ikusi bai, zenuen gertatu zela ikusi ez baina badakit zerbait pasa zela gero vale. Azaldu zidaten zer baina ari nintzela kantuan bapatean rumba urra, mugitzen az izan duen olako, bak, itzerbait, ez nekien ura erorizenik, sabaitik, baina, baina bai, sentitu nuen zerbait, zerbait gertatu zela, gainera neraman saio hauetako bat, nahi duzun bakarra dela bukatu, urduri, gaizki, eta ja, hori, eta errant, eta lagun batek errantzian, jo, gaur sufritu duzu, eta gainera hori pasa zaizu, eta errantzian, jo, gainera ez, bikain pasa delako, zera, grazia pixkat ematen dio, aitzaki bat nere saioari, eta... Ba, ustot, etzela oso graba izan, bizpairu pertsona guzti ziren, eta, ja. Baina, saiatu gara guzti izana. Saiatu gara argazkia bilatzen, baina ez dugu, ez dugu topatu. Baina, bueno, nik, liburu badaukazula aterata, ez da igual bere horretan randoma, ateratzen ditu liburuak, eta ondoago, baina nik ez nekie. Eta, gainera, izena dauka... oso argiako liburu bat izan daiteke. Osa, baratzeko hitzak izan da du, ez? Izan ziteken garbine larreak idatzia. Ezakit. Bai. Bai, baut, beraz, liburu hori ez dago salgai eta ateraziren ale batzuk emateko zen alako proiektu berezi bat inuena Donibane Loizuneko baratze botanikoan, tan sasoiak pasa, tan idazten ibili. Egia da, nik ere ez dio dala... zabalkunde handirik eman inoiz, ez naizelako inoiz zilegi sentitu liburu bat idazteko. Yeah. Nahi, erran nahi dut, liburu bat idaztea bada zerbait. Eta, hau da poema bilduma bat, bertsoak daude, olerkiak, hitz lauzko, prosazko testuren bat. Orduan, liburu baino liburuxka deitzen diot, eta horrek usten dio nire buruari onartzen liburuxka bat ateran nuela. Bale. Baratzekoa izan da liburuzta ere izan zileke. Oh, oso bolita. Wow. Ze barrua noiana. Markatu. Denik ekarri dudan datua da, doinuak atera izan dituzula, bertxo doinuak. Orain beatmaker ibiltzen zara, baina lehen doinuak ekartzen ere ibiltzen zinen. At begeratu dut, eta nik uste nuen gaiagotzen dituela, baina gertu zaigu bi atera zen dituela, bat 2013ko txapelketan, eta bestea 2019koan. Hemezazpi, barkatu. Eta begiratu ez gogoratu gara, 2016ko Xilabako finalean, ere eman zizutela sari bat, ez dugu gogoratzen izena. Rollo, doinu aukerak eta onena. Bai, txato saria zen. Hori da. Txato zen. Bai, hori bai, baina ez dakigu zer zen saritzen zena. Bai, saritzen zen, ustez, doinu...
gaiarekiko eta doinuen erabilera egokiena egin zuena. Eta irizpide batzuk zeuden? Bai, ez ba, lehena eta bigarrena ez bazara, eta sari dut matez ez. Alegia, odei barroso baldin bazara. Hortxe, ez. Ez, baina, esan, oza, bai esango nuke, bazarela bertxulari bat, doinuen aukeraketan beti izan duena, bueno, ikuspegi bat beste batzuk ez daukaguna. Bai, bai, beti egia da doinuen hautaketan ni baldintzatzen nahuelako pila bat doinuak. Eta horrek ekasol baduka lotura gero bai, raparekin eta musikalidadearen... Segura aski, baina doinuak baldintzatzen nau pila bat sortzerakoan. Doinuak aldan ezake seguraski etortzen zaidan ideia bera ere. Uh-huh. Doinuaren hautaketa oso importantea da niretzat. Orduan ez dugu zalantzan jarriko eta merezi zenuen noski. Hori, bundok izan duen orain, eskerrak ez zela bertsularitzari buruzko podcasta. Lotu dugu raparekin anantzun. <Orain, orain. laughs> Bueno, eta hori, pentsatu duzuk zure bizitzako datu random bat. Ba, ez dut pentsatu. Jendeak ez dakien zerbait? Jendeak ere, bai, ba, bost anai arreba garela. Wow. Bost? Egokia. Bai, beraz, bi anai etxe berean biziak betian, gero arreba bat badugu zarragoa, aitaren aintzineko harreman batekoa. Eta bereziki jendeak ez dakiena da gero izan girela arrera familia. Ah. Eta beraz, beste bi anai ditugula, eta ba, oiek zaintzen ibiltzen naiz oraindik laguntzen eta gauzak egiten. Beraz, ara datu bat. Bai, datu, oso egokia. Bueno, jarraituko dugu, ze bestela, ez gara helduko, lehen esan dugu gaur saiatuko garela ordu beteko saioa egiten. Venga, ba. Ez dirudi. zein urtaro zara, edo ze urtaroren ezaugarriak datoz zure ezaugarriekin gehien bat zure ustez? Ba, negua edo... Edo udazkena, bitako bat. Bai, ni bezala, odei, osando. Bai. Ni ados. Eta gero urrengoa da, hau errezan, horoskopoko zezainu zaren, hau oso garantzitsua da gero egingo dugun ariketa baterako. Bai, Birgo. Birgo. Epunto bezala. Eitu. Gu irurok libra gara, jakien nahi bazenu. Baina iraileko Birgo edo... Bai, iraileko. Ez que Daniel Sarrugarte etorri zen, ura ere Birgo, eta galdetu egin zion, nepuntari, ea abuztuko Birgo zen, edo iraileko antza oso ega. Diferente amen da. Usteut ez ez. Seguramente berdina da, baina ongi dago, oh. Jakitea. Vale. Urrengo galdera da, zein izan daiteke, ez da, zertan zuek hartua izan, bale? Bizitzan oroar hartu daiteken erabaki txar bat. Ni nago oso kontra, gaur egun enpresek, edo boteilagilek, hartu duten erabaki batena, eta da, orain botellak, konturatu zarete, botella denak geratzen direla ataskatuta. Baina da, birziklatzeko, oza, ez banatzeko plastikoa. Azten zara edaten da, gazu sudurrean tapa, super deserosoa da, ez zara ondo irikitzen, nago oso kontra. Badakizu zara egin behar duzun? Botella berrera bilgarriak eraman. Ja, eskerrik asko. Nik, uste dut, erabaki txar bat dela oroar hartzen duena, ez dakit nork, herriko urbanismo ardura dunak, adibidez. Eta da, zukurutzatu behar duzunean errepide bat nahiko luzea dena, eta bi semaforo daudenean tartean, eta herrian islita bat bezala. Eta bi semaforoak ez datu zenean bat. Alegia, gurutzatzen duzu bat berdean, baina gero itxaron behar duzu errepide batean erdian geldi. Bai, hori. Urrengoa berde jarri arte. Osa, hori, ezin daiteken jarri komo dana berdean. Ez, baina hori da kotxe kuadratzeko. Ba ez, ba, lehenengo oinezkoak eta gero kotxeak. Ja, yeah. Lo siento. Zori txarrez, ba, ez dago, bala, pentsatu aurroan. Era baki txarra. Nik pentsatu dana oso oikoa, baina esan behar zen, heteroseksuala izatea. Era baki badelako. Erabaki txar bat, odi? Bai, ez nik hartua, baina hartzen dutena, eta uste dut, drogak ez debekatzea. Iruitzen zait, batzuentzako astakeria bat izango da diodana, baina drogatzen dena drogatzen da, berdin-berdin, eta ez dut inoiz ulertu zergatik den legez kanpoko, edo zergatik droga batzuk legalak diren, besteak ez, zeren arabera, ni beti egon naiz aski... kontra, iruditzen zaidalako okerragoa dela gertatzen dena. Ados, urrengoa, hartzeaz sekula eta mutuko ez zaretela uste duzuen erabaki bat. Osa, bai, hartu... Hartu izanaz. Bai, osa, hartu duzuena edo hartu nahi duzuena.
gozaltzea taberna batean, beti da erabaki ona. Osea, kanpoan gozaltzea. Da nire bizitzako placer gustokoenetako bat. Eta ze simplea den, ze ondo. Eta oso ondo, eta batzuk gainera dauzkat identifikatuta merkeak eta onak. Bai. Garrantzitsua da. Bai. Nire ustez, ni sekulean ez damutuko ilea moztu izanaz. Osea, ilea horrela neukanetik ona. Nik uste dut ez dudala inoiz berriz luzea utziko. Nik uste dut munduko erabaki onena dela eta uste dut ados egongo zaretela. Hondartzara joatea gutxi pixatzen duen aulki batekin. Eske area inkomodoa da. Baina badaude batzuk, rollo amona jartzen zarenean hartzen duzun kapritxoretako bat, pixatzen ez dutenak ezer. Hola, ez dakit, ba, izango dira aleazioren bat edo mobidaren bat, ez duena bat ere pixatzen. Telebistak aleazioren bat izango da, seguro. Eta nirea hartua du jada eta da txapelketara ez joatea. Ze, bueno, ez dakit, baina bai, bertxotan. Azken txapelketarako bat zeunden sailkatu Euskal Herrikorako eta uko egin bai, zenean. Bai, bai, bai. Bai. Eta horregatik ez genuen zutaz hitz egin mai honeta. Posten nahiz. Patxiri arte kantatu zuen. Urrengoa da, hondartzan irakurtzeko liburu bat. Ai, nire zu pentsatu. Oso zehatza da nire ustez hondartzan irakurtzeko liburu bat. Ez da liburu gomendio bat, da hondartzarako liburu gomendio. Oso galdera zaila da nire ustez, eh? Ba, nik biek arre ditut, inor kopiatu nahiko badit, pues, zuentzat. Lehenengo, atera berria delako eta igual ez duzuelako ezagutuko lider nandok atera duen izotzura. Nire ustez oso hondartzako irakurketa bat izan daiteke. Eta gero, ezin dut ez gomendatu, nik ala irakurren nuelako eta uste dudarako egokia dela, Daniel Sarri Ugarteren Azala Erre. Hori bai, krema eman irakurtzen ari zareten bitartean. Eta ez erre azala. nik ez egitea izia zu bakizu? Ez. Osa, jarri dut Nurretaren Sugarren templua, baina uste dut ez dudala esan nahi. Nurretaren Sugarren templua. Bale, ba, listo, ba, biok berdina. Bale. Ba, nik bapatean anitz irakurri ditut ondartzen. Ona? Ze, ah, oso nada. Nola, mozten zaituzten ainitze eta batek zar, ez? Ba, erdi irakurtzen, baina segida gehiegiri gabe irakurtzen joan zaitezken zerbait. Bapatean da, egiten den urtekari bat, urteroko, oza, urte bakoitzeko bertsoaldi batzuen autaketarekin ateratzen den liburuxka, liburu Bein. Bat. Bertzo zer elkartak. Pero igual espabilatuko gara. Venga, ba, ba, urrango galdera da, rapero edo rapera bat. Lehenengo zuk erantzun odei, zeguk oso erantzun originalak ekartu. Buzak itzautzu zuen, ba, adibidez, Medin bat dela aski polemika sortzen ari dena, ezkertiarra delako, ba, sortzen ari Frantziar politikan kuadratzen ez duelako, eta egurtzen ari dira, beraz, bere izena. Baitu, nik beste desan behar nuen, baina gogoratu naiz, edukin duen garai bat, joan ginen entzutera Gasteizen zuek biok ere joan zineten, All in the House. Eta gero biziatu nintzen rapera eta entzun dintuen Sara Sokasen bideo guztiak. Eta asko guztatzen zait. Guk pentsatu ditugu berez iruan artean esateko, ez bakoitzak bat esateko. Nahi niko dei esateko. Odei, aizeatxo eta aizain txasti, haundia. Eta neguria. Eta neguria. Eta ez dakizkigu gehiago. Hortaz, eaz, bueno, jazta. Pasako gara urrengo gaira, zebestela. Bai. Bueno, lehenengo hipotesi bat esango dut eta gero zuk punto jarri bideoa, bale? Ireki meloia. Bale. Eta hipotesia baino, esango dugun egia bat da, erabakirik ez hartzea ere, erabaki bat hartzea dela. Ireki meloia. Anerrek esan du ez, hasieran ere, eta nire ustez oso garrantzitsua da, honetan oinarritzea gure pentsamendua gai honi buruz ari garenean. Eta horregatik galdetu nahi dizuet, zer den erabakitzea, ez, ematen du batzuetan, ez, zuk esan duzu metzala, pues, korrontia gara matzalako, edo erabiltzen diren instintiboki, organikoki, naturalki, bueno, txemaz, egiten ditugula gauza batzuk, eta hartzen ditugula erabaki batzuk, eta jakin edut, ea zuen ustez hori erabakitzea den, edo erabaki bat, erabakia izateko, erabakia dela uste izatea beharrezkoa den. Osa, erabaki bat dela kontziente izateko, bai, baina bestela ere, osa...
Horrek ez dio kentzen erabakitasuna. Oso txerra inventatu dut. Ezki, ezki. Baina bai, osa, ezakit, osa nik uste dut gauza asko erabakitzen ditugula, konturatu gabe gauzak erabakitzen ari garela, eta beste gauza batzuk egin daitezkela. Eta bestetik ere, bi erabaki edo mota ez, kafe bat hartzera joanen naiz edo etxera noa. Hor biak erabaki ditzaket, eta autoz noa lanera edo trenez. Erabaki dezaket, baina ez dut erabakitzen ere, ze lanera joan behar dut, eta hartu behar dut ibilgailu bat. Yeah. Orduan, baude erabakiak zinez libreak direnak, ezer baldintzatu gabeak edo erranen nuke, eta beste batzuk, ba, geroz eta kortxe estuagoa izan dezaketenak. Aita bat, zotan igual ez daukazu trenik eta autoan joan behar duzu derrigorez, eta ez da erabaki bat ze autoa edo ez daukazu karnetik. Edo, eta gero, autoa edo ez joan. Edo orduan joaten zara zure lagunen kotxean. Ezkerrik asko anerko gorarazteagatik. Gero, nik aipatu nahi nuen ezberdina dela, oza, ezberdintzea, oza, ezberdintzen ditugula askotan, beharra eta nahia. Oza, nahi dut. Dutxatu egin behar naiz, bueno ez, dutxatu egin nahi duzu, esan nahi dut, ez da hilala biziko, bueno, dutxatzea nena justu da adibide bat daiko polemikoa, baina... Aizea, zuk inventatu zuen polemika bat? baina hori, oza ez, beharra eta nahia... Coca-Cola bat behar dut, ez duzu behar inoiz. Bueno, nahi. Ez behar... Ta boikot Israeli ez zera Coca-Cola. Nahi. Ez, baina hori, osa, iruditzen zait nahazten ditugula askotan, nahi eta behar. Oso bai, interesgarria. Eta gero nik ez nuke kenduko, ez da zerbait esatera zindu zen. Ez, bota, jarraitu egingo nuen, pero. Ah, bale, ez, esan nahi dut, instintiboki hartzen ditugun erabakiak eta deitzen diegunak horrela, konturatu behar dugula, dagoela korronte oso bat, sistema oso bat eraikia bultzatzen gaituena, gauza batzuk erabakitzera, adibidez dutxatzera, eta beste batzuk ez, alegia, erabakiak hartzen ez ditugunean ere, konturatu behar dugula, zein diren erabakiak hartzen ez ditugun momentuak, eta baita ere kontziente izan behar dugula, makinaria oso bat existitzen den dela, gu errazago egiten duena erabaki batzuk hartzea, beste batzuk baino. Horretara nindoan, ez? Horregatik da, erabakirik ez hartzea, erabaki bat hartzea da, ze erabakirik ez hartzea da korronteari jarraitzea, eta korrontea da kapitalista, da heteroseksuala, da den guztia, ez? Hortaz, aritu nahi nuen orain, eta, bueno, beste apunte txiki bat ere egin nahi nuke, ez? Ze, ematen du, gauzak erabaki egiten ditugula, baina ulertu behar da, bueno, ez? Gure sozializazioan eta gizartearen forman eta gizarte egituretan eta bar, badaudela mekanismo batzuk eragiten dutenak gure erabakiak ez horren erabakiak izatera ere ez, eta gauzak sozialki eraikiak direla esaten dugunean, ez gara betiari erabaki kontzienteak direla esaten, ez? Ba, gauza asko hartu behar dira kontuan, zaskenean, bueno, gu gara, ez gara ezer, gu gara gure testu inguruak egin gaituen hori, eta bizigaren lekuan, orduan, ba, normala da, nahi ez dugun bezalakoak izatea, eta erabaki batzuk hartu behar zatea hortik ateratzeko. Bai. Hortaz, egin dut, interneteko blog manabiloso batean, begiratuta gero, erabakiak hartzeko zailtasunen zerrenda bat, bale? Osa da, erabakiak hartzeko zailtasunak dituzten pertsonek, erabakiak hartzeko zailtasunak zergatik dituzten azaltzen duen blog bat, bueno, ba, seguramente pertsona aspertu batek bere txan egin zuena. Eta aipatzen du, erabakiak hartzeko beldurra zailtasuna dituzten pertsonek izaten dutela, okerregoteari beldurra, antxietate maila altua, norbere buruaren gan konfiantzarik eza, besteen iritzea eta aprobazioa behar izatea, ardurak hartzeko arazoak, lehenengo hartuko duten erabakiaz oso seguru egon nahi dute gero emaitza hobeak emango dituela pentsatzen dutelako, ez dituzte beraien helburuak argi, tekzer. Orduan, klaro, erabakiak hartzea botere kontua da. Erabakiak hartzeko erraztasun eukitzea botere kontua da, ze... Ez izatea beldurrik, ez izatea antxetaterik, konfiantza izaten norbere buruaren gan, bestean iritza eta aprobazioa beharrez izatea. Base izan behar zara. Gizon ziseteroa beratx bat. Superman, osa... Hori esan nahi nuen. Bai. Ez balde maukagu erabakitzeko errastasunik, zerbait egati da, eta ez da gukala nahi dugulako. Bai. Orduan, hau albo batera utzita, itzegin nahi dugu aprobatzurekin, odei euskararen... Euskararekin lotutako kontu batzuetaz, ze irakurri dizugain bat elkarrezketatan hori ez.
esan izan dizutela, jo, deita, rapa euskaraz, zergatik, ez dakiz zer, eta zuk beti esaten duzula, euskaraz rapean egiten duzula, euskaraz hitz egiten duzulako, eta beraz horregatik, eta ez duzula erabaki moduan bizi, ba, egiten duzula, eta ja. Bai, bai, ala da, giharran, zergatik euskaraz galdetzen didatenean behintzat, bai, edo nik erantzuna, bo, edo bestela da erratea erantzuna, espainolez ez dute egiten ez dudalako aski maila, frantsesez ez, baina naturala delako egiten dut, beraz, naturala den enean, ba, iruditzen zait ez dudala erabaki, ez? Egin dudala pentsatu gabe, edo behintzat ez dela erabaki kontziente bat izan. Zaipatu duzun, ez? Ba, kontestuak eta eraginda, nire biziak, nire eziketak, eraginda seguraski, baina inkontzienteki, bai. Bai, oso autu inkontziente horregatik, pixkat, batzutan gaina, nekatzen hauen galdera bada rapean galdetzea. Zergatik euskaraz, rapa, zer rapa, baina roka egiten duen bati ez diozue galdeginen, zergatik euskaraz edo eska, baina rapa egiten dugun hori bai. Eta, galdera horrek gehioa serretu izan hau, baina itzuliz zure galderara erabakia usteuta aski automatikoa izan dela, eta ez erabaki kontziente bat. Hala ere, nik hemen nahi nuen gehitu, eta nik ere baduka sentsazioa, erabaki dudala hemen podcast bat euskaraz egitea ala tokatu delako eta baldintzoek izan direlako, baina aldi berean Euskal Herrian gaur egun Euskal Herriaren egoera diglosikoan euskarak daukan lekuan eta bar, edozein lekutan edozeinentzat berez autu bat da euskaraz egitea gauzak. Ez bakarrik euskara beste hizkuntza menderatzaile batzuek menderatuta daolako eta bar eta bar, ba, lekuenetan errazagoa da euskaraz bizitzea, euskaraz osea gazteleraz eta frantsesez bizitzea, erderaz bakarri bizi zaitezke euskaraz bakarrik izan duzu bizi eta bar eta bar, eta naiz eta iruditu testu inguruak horra eraman zaituela, testu inguruak ere aukeratu egin behar dira, alegia guri iruditzen zaigu ingurune euskaldun batean bizigarelako eta alako ingurua euskagulako bat ipat, guretzat are batzuetan iaia errazagoa dela euskaraz egitea erdaretan egitea baino, baina guk testu inguru hori ere bilatu egin dugu, Euskal Herrian askoz testu inguru gehiago daude erdaretan bizi direnak euskaretan baino, euskaraz baino, eta ez dakit, osea, beti da, zailagoa da, batzuentzat are zailagoa bestentzat baino, eta hori da, baina euskaraz bizitzea ez da sistemak sustatzen duen gauza bat. Bai, bai, erabat ados, nik adiez, egunerokoan bai askoz kontzienteago egiten dudala hau dena, ez? Okindegira joan eta egunon. Bonjour, egunon. Milesker. Eguneroko borroketan bai biziki kontziente dudala, erran nahi nuena eta erabat ados erran duzun guziarekin, baina behintzat raparena ba inkontzienteago bai, edo joan zitzaidala erabaki hori. Gero egia da denboran maiz itzuli naizela ezakit galderen bidez edo pentsatzera erabaki hori, edo pentsatzera euskararen gaia errapean. Ze, claro, rapa egitea euskaraz, ja, oino jende gutxi ukituko duzu, ez? Euskaraz egiteagatik, eta gainera rapa bada, ba, gutxio. Baditu euskarak kale hizkuntza, ez? Rapeko jerga edo deitzen. Hoietan ibiltzeko ere, orduan askotan, erabakia edo euskaraz egitearen inguruan pentsatzen ibiltzen naiz. Bai. Eta igual ez da inerake, baina horra eraman zaituzte aurretik bizitzan zehar hartu dituzun erabaki pila batek eta zure testu inguruak hartu dituenak. Oni buruz gehiago jakin nahi baduzue, ikusi AIZH-ren programa euskararen zikintzeari buruz. Ez? Bai, adibidez. Bueno, pixka bat, AIZH-ren testu ingurua, bueno, beste AIZH-ek beste leku batetik hitz egiten zuen, bera ez dela euskaraz bizi, baina euskaraz rapeatzen duela, baina horrek gehiegi pixatu diola eta momentu batean erabaki zuela gazteleraz ere egitea, bueno, ikusi duzuen auk ikusi duzu eta ez duzuen auk ikusi, ikusiko duzu. Argia puntu hau zen. Orduan, pasatuko gara ja jolasera. Bai, bai, zita, ba. Hitz egiten dugu... Erraz. Ukondoetatik, gaztelera zaten den bezala. Hori euskeraz da izea. Ja, baina por los kodos esaten da. Orduan, pena bat, horrengo goratu nahiz ez dugula itzagin gure esku da gori buruz. Eske ez dauka asko esateko azken urteetan gure esku dago. Orduan, prestatut jolas bat. Batez ere, oianetan errengan inspiratuta.
Baina, egin dugu ikerketa oso zientifiko bat. Berriz ere interneteko blogetan. Betiz ere interneteko blog. Eta berriz ere guarroetan. Horoskopoarekin. Eta, bueno, ikusi dut Libra, garela, Oianan ertani Libra. Eta Virgo direla kasualitatez, bueno, kasualitatez edo, bueno, iztarrek eta planetekala nahita. Astroek erabakita. Erabakiak hartzea gehien kostatzen zaien bi seinu ikurrak. Libra eta Virgo. Libra eta Virgo, osea, gu. Gu, laurok. Orduan, irakurriko dut bakoitzaren arazoa zein den. Venga. Libra eta Virgo. Virgok grafiko batekin erabakiko du. Virgo ikurra da, erabakiak hartzeko denbora gehien behar duena. Lurreko ikur guztiek bezala, aurretik segurtasuna bilatzen du akats garrantzitsurik ez izateko. Beti izango da hobeto bere espektatibekin bat egitea. Bere erabakiekin, Excelak eta grafikoak egingo ditu. Esango dugu epuntori bat batean bizitza konpondu diola, esaldi honek, berare Virgo izaki. Eta Libra, hori odei, zuke jakingo duzu, identifikatu sentitu zaren edo ez, ez zaigu inporta. Eta nerta hoian eta ni. Libra munduko pertsona zarantzatienetakoa da, ez genekien. Erabakiak hartzerakoan ez du inoiz hautatzen. Lehenago aukera guztiak balantzan jarri gabe. Erreske balantza bat gara. Hori gerta daiteke bi edo hiru hilabeteren buruan. Beraz, hobeto da eserita itxarotea. Bale. Ez bazarete konturatu orain arte, gobeti eserita. Orduan, konturatu naiz, zuen, edo gure, naturaren kontrakoa dela erabakiak hartzea. Bai, dudari gabe. Eta orduan, asmatu dut, proposatuko dizuet jolas bat dela zer nahiago duzuen, aukeratu beharko duzue, A ala B. Vale. Baina, derrigorrez aukeratu behar da bat eta bat bakarrik, beste aukerarik asmatu gabe, eta gainera azkar erabaki behar da. Vale, bai? Tita. Supergaizkin gu. Orduan, ikasi zuen akatsak... Anerreketan nik beti dela, hotza da beroa. Bueno, beroa ez, epela... Orduan, ikasi zuen akatsak gestionatzen, zuen damua gestionatzen. Hala ere, zuen naturaren aurkakoa denez, utziko dizuet komodin bana. Alegia, galdera, amabos galdera daude. Zuker erantzun, eh? Bakarrean, daukazu eskubidea, azaltzeko. Bale. Baten. Barru. Ba, lehengoa. Aner, hau politada. Zuketan nik egiten dugu beti. Nor hilko zenukete lehenago? Aizea. Euskara? Aizea. Ala zuen ama? Nik nire ama? Barkatu ama, bai, ez? Ni beste izaiko dieta ama. Ez ikusi. Ba, nik euskara. Vale. Euskara zukil. Baina, inork ez jakitea. Zukil duzula? Edo, zuk ez hiltzea, baina mundu guztiak pentsatzea, zu izan zarela. Nik arri daukat, nik hiltzea nahiago dut. Baina, bai, nik ere bai. Nik ere bai. Nik ere bai. Orain, argia edo berria? Argia. Argia, klaro. Argia. Venga, argia. Bastare. Bost ume izatea. Bost ume izatea. Edo, bost urte pasatzea gela batean isolatuta. Bost ume. Ni bost urte. Bost ume. Beitu, eh? Bost ume. Vale. Baina ez nik, eh? Osa, azalpena da, eh? Ez, baina esan edo. Oiana! Komodina gastatuta. Bai, gastatuko komodina, bostume, pero evidentemente es biológicoak eta es aurdunaldiak eta erditzeak eta era movida, o sea. Ah, vale. Ah, claro, no te jode, es du balio, ya está, komodina gastatuta, oiana, X. Baina, sanedo. Bai edo ez? Ez. Bai. Ez. Ez. Zure gurasoak larrua jotzen harrapatzea edo beraiek zu harrapatzea? Nik beraiek. Nik beraiek. Nik beraiek. Baita ere. Vale. A ber, eske, joe, bestela. Zure oroitzapen denak ezabatzea, edo jende guztiak zutaz dituen oroitzapen denak ahaztea. Jendeak ahaztea. Bai, bai. Nik ahaztea igual, eh?
Nik jendeak aztea. Ez, bueno, handik aztea. Gezurra esateko gaitasuna galtzea edo esaten dizuten dena sinestea. Gaitasuna galt. Gaitasuna galtzea. Gaitasuna galdu, jo, ez egiteak. Aizta, azkar mese. Jaten duzun guztiak lur zaporea izatea edo jaten duzuen dena jaten duzuenean agineko mina izatea rollo oso hotza dagoelako. Lur zaporea. Nik lur zaporea. Vale, lur zaporea. Galtzerdiak beti bustita izatea edo beti izatea harritxo bat zapatan. Harri bat zapatan. Bai, harria. Bai, bai, bai. Harria. Vale. Bizitza pasatzea. Aldapan gora abestia. Burutik kendu ezinik. Ala. Azkura izatea demora guztian, baina ezin izatea azka egin. Nik aldapan gora. Nik azkura. Ezagutu dut beste. Sinceramente azkura, bai, azkura. Joe, nik azkura. Vale. Azkena liatu zareten pertsonaren izena tatuatzea bizkarrean oso handi. Edo berriz astea. Derrigorrezko hezkuntza, 7 urtereko umeekin, gure adinarekin, oza, orain. 7 urtereko umeen gelan egotea, derrigorrez, batxillerra bukatu arte, hau da, 17 urte eduki arte. Tatuaje. Zaur pasatzea, 10 urte, eskolan. Tatuaje. Nik tatuajea eta esplikazioaren bat bilatuko nioke gero. Nik tatuajea 100%. Mei. Eskolan, oraingo adinakin edo? Bai, bai, oraingo adinakin, eta beste dene daukate 6 urte, 12, x. Ai, tatuajea, bro. Es que, hombre, gero justifikatuko zu. Hemendik aurrera. Pero, kamisetak endu gabe bizu. Azalpenak zetz. Hemendik aurrera. Eta hil arte. Ba, ona zara, eh? Zure herriko olentero izatea. Edo, zure udako opor guztiak, guztiak, Zumarragan pasatzea. Nik olentzero. Ni olentzero. Urtean zer du Zumarragan. Egun batzu da. Ez hoxe, falta zaio. Zer duen Zumarragan. Zer ez. Ah, ez dut eus. Ba, eskoriatzen parte. Urretxu ondoan. Ados, bai, bai. Herri bat besterik gabe, bai, ez agian bazen zerbait zuen artekoa. Ez, ez, ez. Gustu hori. Eskoriatza. Herri bat, bai, olentzero. Olentzero. Ez que olentzero eguma da. Bai. Osoa. Sofan. Zure amaren ondoan, telebistan. Zure bizitzako hiru parranda lokoenekin pelikula bat ikustea. Nik hori. Edo egunero lotara joatea gosearekin, baina gose handiarekin eta egunero. Nik pelikula, hombre. Bai, pelikula. Egunero bizitza osoan. Gosearekin, baina gero jeikitzeko aukera edukita, komodina gastatu dut. Eta azkena, eta honen. Zuk, nik parrandak. Bai. Egunero, kakalardo katiluka da bat, gosaltzea, aste betez. Aste betez, bakarrez nikori... ezpiegun. Rollo, zerealak bezala. Baina bizirik daude, kakalardoak. Nik uste dut hori. Edo, zure bizitzako egoera random batzuetan, oza ez dakizu noiz gertatuko den, dutxatzen zaren aldi, dutxatzen zarenean, erortzea kakalardoak burutik gainera bizirik. Ni jatea. Nik pentsatu izan du probatu nahi dudala insektua jatea. Baina, zazpiegun, bestea da bizitzan, en general, zazpiegun. Nik nahiago dut erortzea burutik bera jatea baino. Dutxatzen zaren ero. Ez ez, dutxatzen zaren batzuetan ez dakizula. No, ez da, ez den ez dutxatzen. Ez que, karo aizea. Gozaltzea. Beti, beti dudak inbizitzea. Noiz. Ja, ja, egia da bitere. Oso ondo! Toma! Ah, ez duzu, ez duzu bastatu komodina, odei. Ez? Ah, ez. Zorionak, odei. Gero galdera bitxirik badago. Oixe, oixe zan. Oso ondo? Ba, oso ondo, bueno, ba, gure kolaboratzaile ederra etorriko da. A ber. Edurne Azkarateren harrika da.
A ver. Iritsi naiz. Mundu sarrera txarrentan. A ver. Ren ondoren. A ver, nortzara? Aurkeztu zaite. Ni naiz kolaboratzaia. Kolaboratzaia errandoma. Gaur tokatu dena. Edurne azkarate ongi etorri. A ver, eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, zuek? Ondo, bentsa. Gustatu zait azken jolas hori, normala. Eh? Ostra, ona. Oain zin berdinik. Ja. Oain ridikuloa. Ridikuloa. Edo albistegiak. Benga, albiste ridikuloak, goazen. Bueno, lagunok, ba, AP bat, AP sortzi, AP irurogeita sortzi eta A irurogeita iru oraindik ez dituzte liberatu. Ondo. Aurreko EAEko hauteskundetan alderdi guztiek irabazi zuten. Ez? Bueno, Podemos ekenduta. Bai, baina... Zerra ikizan zuten, eh? Bai, eske denek irabazi zuten. EAJak irabazi zuen, hori esan zuen. EH Bilduk ere bai, PSOEk ere bai, Boxek ere bai, irabazizun, behaien arabera denek irabazizun. Bai, denek irabazizun. Ez, Podemosek ez. Podemosekoak treste zeuden. Ah, bueno. Bai, ja ezin dute. Bueno, ba, denak berdin jarraituko. Eta ber, Pacma, Eskainoz en Blanco, izan, horregon ziren batzuk, bai, atzutenak. Zerbait irabaziko zuten. Pena bat, tia. Aizu. Bueno, Virgo da horoskopo arruntena. Gehien dagoena, jakin dezazuela. Jende gehien dago. Bai, bai, eta jaiotzeko, iraileko Virgoak, eh, gainera. Eta jaiotzeko munduko datarik arruntena da irailaren 9. Uau. Hala. Zure urte betetzea? 7. Ba, gertu, eh? M8, punto ez. Bueno, zuzera Virgo, punto, kasi libra, eh? Osta. Kasi libra, bai. Punto hori buruz beste datu bat emoguna. Bueno, punto. Bi programa barru, Euskal Herri guztia jakingo du norzaren. Hombre, ya zure jaiotze data, no sé datu que. Asko, datu asko. Bueno, estratxatela izoskia eskatzen jarraitzen dut. Barkat. Wow. Baina pistatxo, ojo, eh? Oso hona dago, pistatxo. Bai. Eske pistatxo, probatu duzu. Probatu. Ez, nuke hartuko, esan dut. Baina, esan eut... Eskatu, eskatu koliaratxo bat, eta probatu. Vale. Oida, probatu, hartu, ja, igual gehiagira. Nik ez dut hartu. Gero zaporek, oza, fuerte egia da, elago soa jateko. Uda honetan jango dut pistatxo izozki bat oso osorik, eta kontatu gizu eta gehiagira, nire ez. Vale. Vale. A punto deituriko lankide berri bat dugu BTN-en. Ongi etorri! Kaixo, A punto! Beste bekadun bat engamiatu dutena. Vale. Azken aldian ikasi dudan gauzetako bat da. 50 urtetik aurrera eta menopausia tarteko. Oso probablea dela zurrunga egiten astea eta basurde senyora bat bilakatzea. Ongi dago, osea, Sabina. Hori ikasi dut. Basurde senyora bat basako azala, todo el lau. Bai. Bueno, beste gauza bat esan barduan albistetan da. Joaquin Sabina da. Hau ez da bertsoei buruzko programa bat. Bai. Piskat joantzaizu eskua. Joantzaigu, bai. Vale. Eta Aize Arana da Euskal Herriko pertsona guapena. Zorionak. Jarraitzen du izaten. Jarraitzen du izaten. Hori ez da, ez da aldatuko beti irabaziko. Denbora guztian gelditu gabe. Vale. Orduan, nire sekzioa. Erabakiak hartzeari buruzko, egiten ari zareten podcast zoragarri hau. Jendeak erabakiak hartzeko duen moduaren arabera, ezagutu dezakegu jendea, askotan, ez? Edo behintzat, erabakiak hartzeari buruz esaten dutenaren arabera, edo esaten dutena entzunda. Pertsona ezagutu dezakegu, edo behintzat, epaitu. Han eta hemen topatu ditudan, erabakiak hartzeari buruzko esaldi batzuk ekarri ditut, eta proposatzen dizudana da, esaldi hori nork edo ze pertsona motak esan dezaken irudikatzea. Baloratzea ea ados gauden edo ez, ea egia den edo ez, ea bai baina, ea bakoitzari oihartzuna egiten digun esaldi honek. Eta gero esango duzu norena den edo ez. Eta gero erabakiko dut ea esaten duan norena den edo ez. Vale. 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 Erori arketipoetan, estereotipoetan berdin du. Venga. Berdin du, total. Total. Hortako daude. Horrela funtzionatzen dugu, eh. Deskribapen labur bat daukanak, bota dezala. Vale. Venga, erabaki bat hartzen duzunean, unibertso guztiak konspiratzen du erabaki hori gerta dadin. Nere ustez da terraplanista bat. The Secret idatzi zuena. Egi puntu bat ere badauka honek, nire ustez. Zuen ustez? Bai, pixkat, bai, egi pixkat, bai, zientzialari batek edo esan zuen, igual. Igual, astrologo batek. Ja. Edo horoskopo idazten duen bekadun bat. Venga, vale. Hori onena. Beste bat. Erabaki onak hartzea, hausnarketa eta intuizioaren arteko oreka da.
Behi batek. A ber. Hausnarketa eta intuizioaren arteko oreka. Bada ez da, behi batek esan du. Nire ustez da biologo bat, idatzi duena liburu bat, bere ustez oso ondo dagoena, baina gero da autolaguntza liburu basiko sin mas. Ez dauda psikologo edonor. Psikologo random, errandom bat. Vale. Erabaki on batek jakintzan du oinarria, ez zenbakietan. Ez zenbakietan. Birgo ez den pertsona batek. Vale. A ber, erabakiak hartzerakoan... Baina hori da, esan berriz? Eske, txitsinabosko jakintzak badu berea, eh? Erabaki on batek jakintzan du oinarria, ez zenbakietan. Claro, zer den jakintza? Bakizu zinek esan zuen hau? Nork. Zeinek. Platonek. Eske, pentsatu. Beitu. Beitu esan zuen, haizu. Eta guk gogoratzea ere. Hori de bai. Egia haute. Kusi beharko. Idatzi egingo zuen. Existitu gote zen. Platón. Ja, Platón igual gura zua dia. Zer nahi hau zu, Olentzero edo Platón? Olentzero. Olentzero, bai. Erabakiak... Olentzero ikusi dugu. Olentzero badakigu existitzen dela ikusi dugu lako. Erabakiak hartzerakoan sortzen da zure patua. Egia da. Egia da. Bai, pixkat. Oso dudati zaude Birgo? Bai, Birgoren gatik da. Zuzta zara? Ni Tauro. Tauro. Bai. Begiratu amuriza bezala. Aupa, amu. Zer zen zu azkena barkatu? Bai. Patua. Bai. Erabakiak hartzerakoan sortzen dela patua. Ez que patua ez da existitzen zuk. Eraiki... Bai. Bai. Ja, baina ez da hori galdera, baina ez da nork. Baina dos nagoela hori ere esan bertzen. Vale, bueno, oian aranak esan zuen. Bale, oian aranak esan zuen hau. Venga, aurrengoa. Ez hartu behin betiko erabakiak, behin beineko egoera batean zaudenean. Anarik. Ba, gaurko erantzun horrena. Ba, bai. Bai, ez daugatu berik. Bale, listo. Venga, zure erabakiak irudika dezala zure esperantza, eta ez zure beldurra. Jon Maiak. Jon Maiak, esperantza oso Jon Maiaren hitza da. Uste dut hartu diogula puntua jolasari. Oso Jon Maiaren hitza da esperantza. Horaintxe bertan. Ez naiz nire egoeraren edo inguruaren emaitza. Nire erabakiena baizik. Autoestima, eh? Sustrai. Antzeko zerbait botatzen. Bai, egia da. Egia da. Eta hau egia ote da. Ez naiz nire egoraren emaitza nire erabakiena baizik. Eskero da pizkat, bai baina. Iruditzen zait, hori, autoestima ere uki behar dela hori esateko pixka bat. Bueno, pues, hau pasustrai. Bueno, eta por bat, bueno, zaketan. Hartzen dugun erabakirik garrantzitsuena seguruenik, denbora zertan igarotzen dugun da. Ba, bai. Oiana jokalari honena. Ba, bai. Denbora zertan igarotzen dugun. Ze euskal kantarik esan du hau. Ha, bai. Mikel Urdangarin. ez dakit. Mikel Urdangarin, ni aurrera noa. Mikel Urdangarinek, bai. Erabaki bat, ekintza berri bat abiatzearekin neurtzen da. Ekintza egon ezean, ez da erabakirik. Kripto bro bat, nire ustez. Piskat kripto bro. Bueno, baina ekin, egiten dute? Ekintza. Hombre, ba, emprendedor, ekintzaileak. Egin baino egiten dute esan egiten dutela. Instagramen kurso bate, nola, del éxito kurso bate saltzen duten horietako kripto broetako bat. Edo nor. Errandon bat. Aizearen ustez. No, noski beti ere. Erabaki egokia hartzerakoan, besteek uste dutena ez du, ez da importantea. Ez du asola. Nola berriz? Hemen galdera bat lingüistikoa daukat. Erabaki egokia hartzerakoan, besteek uste dutena ez du asola. Edo besteek uste dutena. Uste dutenak horrek ez du asola. Ez que hor iltzatu naiz pixkalen. Vale, besteek uste dutena zeta ez du asola. Besteek uste dutena ez du asola. Erabaki egokia hartzerakoan, besteek uste dutena
Boiera bat fatxa familia baten. Baina, bale. Edo erregea edo. Erregea? Hemen ere autoestima sartzen da, nire ustez pixka bat, eh? A ber, eske, lehen aipatu duguna, erabakiak hartzeko, errastasuna bat dukazu, botera dukazu, beraz autoestima dukazu. Hau Caroline Kennedyk esan zuen. Aha. Zein da? Iatu rugelen, baina Kennedy family. Pues horiek daukate botere eta autoestima barra barra. Bai. Ez? Benga. Erentzian. Benga, aurrera. Erabaki onak esperientziatik datoz, eta esperientzia erabaki txarretatik. Wow. Xabiera Morizai pegatzen dutza. Vale. Xabiera Morizari esleitua, esaldi hau. Erabaki ezina izaeraren edo karakterraren ahuldadearen seinale da. Hori esateko bai behar dela boterea. Joder. Bizezenketari batek. Oh! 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 Edo apaiz bat esan behar nuen nik, baina bai. Erabaki eta hil. Bale. Esan zuen gero. Zezenketetara, zezentzaia izateko apaiz izatetik ateratako pertsona bat. Benga. Zeren izan zaitezke apaiza eta toreroa. Edo utzi behar duzu. Aldi berean nik ustez, ez? Utzi behar duzu. Zalea izan zaitezke igual, baina... Bueno. Si, igual ez da, hiltzearen partea igual ezin dute. Bueno, hemen galdera bat gure ikusentzule maitei. Bate jakingo dugu. Adibidez. Benga, azkenak, eh? Vale. Hausnartu mantxo, baino ekin azkar zure erabakiei. Isokrates. Isokrates? Hori oso libra da, hori oso libra da. Vale. O sea, Isokrates libra zen. Benga, vale. Zer, berez izan, ez que... Hausnartu mantxo, baino ekin azkar. Gugara hori ez, itxaron eixelta. Kolonia baten anuntzioa. Bale, emakumezko kolonia edo gizonezko. Ez, David Bustamante. David Bustamanteren koloniaren esaldia. Bai. Zora garri. Tazken biak, hartu erabakiak bihotzarekin eta erabili burua erabaki horiek funtzionarazteko. Pirri itxporrotx eta marimotu. Zenditu pentsatuekin. Zu, ja ez arain, libra, ez, zu eskar zabiltza. Bai. Libratu da, ja. Libratu da, eta azkena. Batzuetan, erabaki txarrenak historio onenak dira. Ai, hori da nela esarri ugarte. Nere ustez da, garagardo anuntzio bat. Formenteran grabatutakoa. Piskat bat daneleren programa hori izan zen. Porrotak, bai, baina gero anekdotak guaiak sortzen dira porrotetatik. Eta gero liburuak eta bestiak eta... Bai. Zora garri. Hartu erabaki txarrak sortzen jarraitzeko, mi esker. Eskerrik asko Edurne! Zuei, magis. Eta honekin ikusiko ditugu azkar-azkar argazkiak. Odeiren argazkia, odei da ikusten duzuen erdiko pertsonari, bueno, ez que ez dago zarantzarik, bera da. Bai, berdin fakzio berdin euskazu. Bai. Bai, irriparra eta hola. Baina rubio ez? Bai, txikitan hile horian nintzen, bai. Nei bitu, bai. Barakaldon. Bai, urtzen, bai. Odei Barakaldon. Argazkian agertzen zen familia, ez? Ba, bianai bai. Eta... Arrebat anai. Arrebat eta bianai, txakurarekin. Barakaldoko zelai batean. Eta, ikea ondoa, justo. Eta, gure lankide berri apunto. Bixera batekin, da bixera pixka bat, Mario Bros. Urrengoan ekarriko dut bixera. Oso ideia ona, eh? Eta kriston argazkia. Zu bixera zalea zara? Bai, pixka bai. Bai, ondo. Ekarrikoet. Bueno, honekin, amaitu da gaurko saioa. Eskerrik asko Edurne eta Odei gaur ere gurean intzategatik eta saio ederra egiteagatik gurekin batera. Ikusi hemendik aurrerako saioak... Argia.eusen! Eta gaurkoa... plataforma guztietan eta argia puntuz. Eta burrengo arte, bi aste barru gongo gara. Mila esker zuei. Zuei. Adio! Adio!